Kaixo, gara nebolitioi. Eguia bueltatu gea eskolara. Nadena oso arraroa izan da, ze? Esan diate aurten ere Andereño Mirenekin gaudela, baina ja ez dugu horatzen nolakoa zen bere arpegia, eta nola muzukoarekin da hon, ba, fiatu egin behar Miren izango da. Goizetan denak taldeka sartzen gea eskolara, eskalonatuta. Nire gelan, osea, zei urtekoen gelan, 8 taldetan sartzen gara. Bueno, talde ez, burbulia esaten diote. Ni 6B burbuliakoa naiz. A ber, goizeko 9 eta 7 sartzen naiz, da bera onduako ezin da, ze bestela beste talde batean sartzen zara, eta hoi ezin da, ze burbuliak aparte hon behar dugu. Ando izan ere lagun honena, eta beste burbulia baten jarri dute, eta ni nao triste infinito, ze berarekin egon nahi nu. Baina, arrezke giza joa larri dabil. Ze, da, ojo bago, zegi bat apauta hauka, partxeakin, eta guain, musukoarekin, ba, ahoa eta zuturra tapau dizkiote, orduan, ezki jala esterreztu izango zulo iztapatu gabe, eta hori estresantea da. Gainea, musukoakin betaurrekoa dauzka, eta enpainatu itzaizkio. Orduan, begi bakarra ikuste zaio, baina enpainatuta bezala, eta ez du ez ikusten. Ibiltzeak izagoa bastar guztiak joz. Komekokoz bezala, hola, kin, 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 hola. En, jolaz garaian dauzkagu parzelak, eta guk parzela batean duen behar dugu, baina Andoiz, nola ez du nezik ikusten, Andoiz parzelatik atera egiten da. Baina ez du egiten nahi eta, egiten du ez du lako ikusten, baina Andereño nola estresatuta da bilen, ba, beak bakarri guk denokin ezin du lako, ba, dena ezin du lako kontrolatu, ba, errita egiten dio. Eta gio esaten digu Andereño beti, eske, haue gobernatuko ditunik ez da, o. Andereño, lazai. Ez da zure kulpa, baina ezke gureare ez. Hoi, gobernua gobernatu behar duen, ten ditu hori, tehon lazai. Oain arte ikazidun guztiak ez du ezertako balio. Ze oain arte dena ezberdina zen. Oain, kanbiatu egin da. Nik ez du lertzen zea ber. Ez ukitu zure lagunak, ez eman musurik, ez egin ez dulik, ez bota gombitori, kontuz mukiak kentzean, musukorekin egon eta hidroalkolarekin garbitu eskuak. 20 minuturo iriki lehioak eta ateak, berdin du kanpoan seguraldi egiten duen. 20 minuturo iriki lehioak eta ateak, eta azkenean euria eta hotza egizun. Tanean, aguantatzen, korriente bat. Musukoan azpitik mukiakola. Disimuloan, txupatu, eta geho, ez egin ez dulik, ba ez da errexan, Andereño, kongelauta nao. Tobain arte, beti ezate iziguten, lehen. Jostailuak utzi zure lagunei, oain. Ez eraman jostailurik etxetik ze ezin diezu lagunei ez zerrutzi. Lehen, ikasi behar duzue dena konpartitzen. Oain, amaiketako txikiekarri eta ez eman inorri, dena zu jan. Lehen, gerako jostailuak denonak dia. Oain, bakoitzaren jostailuak bakoitzarenak dia eta ez beste inorrenak. Lehen, ez da inor jo behar. Oain, hoi mantentzen da. Gora ezin da unien horretitu ba, ezin da unior jo. Lehen, komorena joan iduzunean, ezan lazai, ezkatu Anderen hori. Toain, nire gelako 6B burbuliakoei, 10:17 eta 12:18 tokatzen zaigu komorena joatea. Hanikatzu ezin ditzen hona aguantau, eta 10:05 pixak aldein zian gainean. Eta Anderen hori, ai, porke poko, 2 minutu. Ez zaukaten aldatzeko kuleroi, eta orduan jarri zizkiaten Bob Esponjan gantzontzioak, eta hoie jantzita hueltatu nintzen etxea. A ber, Bob Esponja ez bazei guztatzen telebistan ikusteko, imaginatu ze grazia intzian Marisimona gainean Bob Esponja ikustea. Ez dut ez ze ulertzen. A ber, nik ezin jota Andoizi nire amaiketakoa eman, edo patrullak kaninaren kamioia utzi. Baina nire gurasoak lehen gogan taberna bateko terrazan egon ziren launekin. Ta denak platillo berdinetik jantzituzten azeitunak. Ta gero enzurrak horretu zituzten denak platillo iskinean, txupatuta. Ta kastainuelasek hortza postizoa dauzkak. Eta ezurrak beti pegajoso uste ditu platilloan da, nein azka emate, baina, klaro, nik ez dindet gombitori bota, eskutsatzeko. Da, ni superbakarrik infinito bazkaldu behar dut jangelan. Metrakrilatozko 3 pareta txikien arteak. Da, nire gurasoek bere lagunekin pikoteo egin zuten tabernako terrazan lengoan. Da, patata bragak danak palilloak injantzituzten, da, gero palillo guztiak danak kakapilean batera utzi zituzten. Da, nik ezin dut musukoak endu eskolan, baina nire gurasoek tabernako terrazan bai. Da, nik ezin ditut nire lagunak ukitu, baina nire gurasoen lagunek tabernako terrazan gaudenean ikutzen hauten ni. Ta amaren izabak ezan zian, eman musu. Da, nik ez nun nahi, ta orduan amak ezan zian,
gorare eman mozu izaba pilerin. Eta nik eman egin behar izan nion. Baina ezken nik enuen nahi. Hemen ikurte batzuetara irakatziko didate, ez da, ez! Garraiz egiten manifestazioetan. Eta orain behartu egiten haute musu eman nahi ez dio denari musu ematera. Nik badakit ez esaten, baina oraindik ez diate uzten. Orduan noiz da momentua. Ez dut ez ulertze, jode. Orduan nik gauza bat eskatu nahi dut. Zeatik ezin ditugu eman klaseak tabernako terrazetan. Horrez dago dena dedekatuta, eta ni askoz lazaiago egongo nintzateke. Ezkarrik asko.